elkartu gara prentxaurreko bat egiteko. Gure asmoa gaurko prentxaurrekoarekin bazen abuztuaren bian Guardia Zibila atzean dudan portal honetako etxe batean sartu zela metraietekin, 21 Guardia Zibil, eta etxe bat miatu zuten, ustez bertan Luis eta Xapo zirelako. Eta bueno, prentxaurreko honekin salatu nahi izan duguna da alde batetik etxe hortara sartu izana, miaketa hori burutu izana, baina bestetik haien asmoa, azken asmoaren helburua edo, ez? Eta gure ustetan Guardia Zibilak, estatuak, herri harresiak garatzen ari duen dinamika guztia eten nahi dute, ez? Izua zabaldu eta jada elkartasunetik konpromesuraz pasa izana eten, ez? Maila batean. Orduan gaurko prentxaurrekoak helburu hori zeukan, ez? Honen aurrean guk adierazi duguna izan da ez dugula holako neurriak onartzeko inolako asmorik eta bestetik konpromesu garaian gaudela eta guk holako neurriei konpromesu gehiagorekin aurre egingo diogula, ez? Luis eta Xapo jaso dituzten pertsona horiek babestuz, baina baita Luis eta Xapori adieraziz eta holako egoeran egon daitezken pertsona guztiei adieraziz gure konpromesua irmoa dela eta gure etxeko ateak zabalik dituztela, ez? Bestetik herri harresiaren dinamikak aurrera jarraitzen du eta orain iraia eta urrian zehar deialdi ezberdinak ditugu eta orain arte bezala deialdi horiek arrakastatsuak eta jendetsuak izatea nahiko genuke eta horre bi data zehatz mundu guztiari buruan sartzeko alde batetik datorren iraiaren 4ean arratsaldeko 6etan Marañaingo Uda Plazan asamblada ireki bat eginen dugu. Asamblada horren helburua ja da lehena aipatu dudana, ez? Konpromesu momentu batean gaude, ezinbestekoa dugu mundu guztiaren ekarpena eta eskuak ere lanerako, eta beraz, asamblada horretan gure helburua da, izango ditugun ekimen eta gauzen guztien antolaketarako alik eta jende gehiena implikatzea, ez? Eta bestetik, beste deialdi importante bat, hemen Marañainen eginen den gizakatea izanen da, urrengo iraiaren 20an arratsaldeko 7etan. Gizakate honen inguruko zetasunak aurrerago emango ditugu, baina guztiak agendan apuntatzeko iraiaren 4a eta 20a.